Egunon guztioi eta eskerrik asko etortzeagaitik. Gaurko prentxaurreko honen helburua azken garaiotan Gipuzkoako Institutu Onkologikoaren inguruan zabaldu diren berrien inguruan Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako udalaren iritzia plazaratzea da. Dakizuenez, Aldundia eta Donostiako udala Kutxaren entitate fundatzaile dira eta fundatzaile izate horrek ematen digun legitimitatetik egin nahi dugu gure irakurketa. Onkologikoaren etorkizuna bera eta batez ere ARK gizarte ekintzarekiko duen lotura eta funtzioa zalantzan jarri dituzte hainbeste albistek. Batetik, onkologikoan izandako hainbat gertaeren ondorioz, esaterako zuzendaritza aldaketa, gizarte ekintzak egin beharreko ekarpenen gutxitzea eta abar, Euskal Herria Bilduk privatizazio arriskua salatu egin zuen. Bestetik, onkologikoko 49 medikuk idatzia sinatu dute onkologikoaren jarduera nagusia medikuntza publikoak izan behar duela defendatuz eta onkologikoko bitarteko eta baliabide guztiak behar bezala aprobetxatu daitezela eskatuz. Honi guztiari gehitu behar diogu beste errealitate gordin bat. Kutxabankek 160 murriztuko du gizarte ekintza. Horrek, hainbat ekimenetan eragin larria izango du, eta beldur gara onkologikoan ere eragina izango duela. Kutxak, BBK-ak eta Vital Kutxak bategite prozesua hasi zutenetik, Aldundiak eta Donostiako udalak behin baino gehiagotan adierazi dugu kezka. Izan ere, sektore batzuek kutxabankaken bankarizazioaren aldeko joera erakutsi dute behin baino gehiagotan, eta kutxak sorrerako gizarte funtzioa gal dezan bidea ezarri egin du. Orain, jarrera horrek gizarte ekintza kaltetu du nabarmen, 160ko murrizketarekin, eta are larriagoa dena onkologikoaren privatizazioari bidea ireki diola dirudi. Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Donostiako udalak argi dugu onkologikoak gizarte ekintzarekin lotuta jarraitu behar duela eta ezin dela bestelako eragile pribatuen esku utzi. Horregaitik, gaur egungo egoera zein den argitzeko, onkologikoaren etorkizunerako zein asmo duten jakiteko eta Aldundiaren eta udalaren privatizazioaren aurkako jarrera irmoa adierazteko, gaur bertan bilera eskaera egin diogu Xabier Iturbe Kutxako presidenteari. Bilera horren helburua, beraz, onkologikoa privatizatzeko egon daitezkeen tentazio guztiei atea isteko eskatzea da. Bileraren ostean, informazio argia lortuko bagenu, bi erakundeok konpromisoa hartzen dugu herritarrei bertan jasotakoaren berri emateko. Beraz, gaiari segimendu zorrotza egingo diogu eta hurbiletik jarraituko ditugu albiste guztiak. Hoxe da guk gaur hemen esan nahi gendura galderarik edo balego. Atzo, kerez banago osasun konseilariak esan zuen, ez, sare publikoan sartzea, ez, baina ziurtatuko zuela, ez, kontrato bitartez, behar dituen onkologikoak, behar dituen biabilitate guztiak, ez da nahikoa? Bermeak behar ditugu eta horretako Xabier Iturbe presidentearekin, Kutxako presidentearekin hitz egin nahi dugu, zeintzu diren berme horiek ezagutzeko, hitzak soilik ez dira balio. Bai, zuen planteamentua da gizarte ekintzari lotuta jarraitu behar du, hau da, ez zarete eskatzen ari Osakidetzako sarean sartzea onkologikoa? Bueno, guk uste dugu alako planteamentu batek azterketa sakona eskatzen duela. Edozein kasuan oso garbi daukagu Osakidetzan edo gizarte ekintzan, baina onkologikoa bere funtzioa jarraitu behar duela izaten eta ez esku pribatuetan. Hori da guk ekiditu nahi dugula. Ez, oraindik ez, baina badukagu kontaktua eta ezagupena zein den langileen kezka ezagutzen dugu. Ba, besterik ez badago, mila esker etortzaitik.